Orain erakutsiko dizuet tresna berri bat, restablecer página. Demagun ikasle batek arbelan egiten duela hurrengo ariketa. Ateratzen da, eta ariketa egiten du. Berriro nahi badugu ariketa hau egin gelan, beste ikasle batekin, edo ezabatzen dut, edo restablecer página tresna erabiltzen dut. Horretarako klik egiten dut hemen, tresna honetan, eta aukera ematen dit lehenengo bertsiora bueltatzeko. Hau da, nik gorde dudan bertsiora bueltatzeko. Ematen diot, eta desagertuko dira aldaketa guztiak. Bai hemen, bai beste horrietakoak. Non topatzen du tresna hau? Pentsatuko dugu barra honetan ez dagoela jarrita. Vale? Horrela bada, eskumako botoia emanda, edo hemen ezarpenen botoian agertuko zaizkigu hainbat tresna. Haien artean, rehacer restablecer página. Hartu eta arrastaka eraman hemen kokatzeko. Ni badaukat jasartuta. Amaitzen duzuenean etxo eta badago.